Eskerrik asko denoi, eta barkatu, behar du iristeagatik. Baina, bueno, orai ginen azkeneko gauzak lotzen. Nik pizka luzatuko naiz, baina gauza batzuk esan nahiko nituzke, iruditzen zaidalako proiektu hau bereziki importantea dela, ilusio berezia daukagu proiektu honetan, eta ez alperrik eman ditugu ia bi urte asunto preparatzen. Orain dela bi urte hasi zen, ilusio handiz hartu genuen, eta ekin genion proiektu honi bi gauzagatik. Alde batetik kezka bat genulako, eta bestalde batetik aukera bat bat genulako. Kezka zen, nola egin, ondarea denontzako tesoro badala, denontzako aberasgarria dala, denon ondarea dala adierazteko. Ondarea ez dela gauza hil bat, ez dela zaharkin kontu bat, ez dela jende zaharraren kontu bat. Ondarea denoia jola zegun zerbait dela, eta ondareak behar duela gizarte oso batek bizi behar duela ondarea altxor bezala, eta altxor bizi bezala, eta altxor interesgarri bezala. Eta tera nahi genuen identifikazioa hortatik. Ondarea gauza zarra, aspergarria, jende zar friki bati interesatzen zaiona, eta gizarteari ez zaiona gehien bat interesatzen. Eta konbentzituta geunden hori lortu ditekela. Eta gure asmoa zan esatea nola egin jende gazteak ikusi dezan, sentitu dezan, ondarea interesgarria dela, eta ondarearekin badutela zer ikusia. Hori zan kezka, eta aukera zan, gure sailean Jaurlaritzan, hezkuntza eta kultura sail berian daudela. Eta esaten genuen, bueno, inoiz baino errexago daukagu zenbait gauza, zenbait ekimen elkarrekin antolatzea. Eta esan genuen, bueno, gazteen gana jotzeko, gazteak inguratzeko, eta gainera, bueno, olako lan zail batean behar dutelako alako tutoretza bat, eskola edo ikastetxea izan litekela biderik egokiena. Eta hortik sortu zen kultura ondarea proiektu hau. Eskolei buruz egin anean, esaten genuen, bueno, eskola ikastetxea da leku bat antolatua nun gauzak ikasi egiten diran, ez bakarrik erakutsi, ikasi ere egiten dira gauzak, eta hor jendea lanerako dago. Aprobetxatu egin behar dugu marko hori. Baina oso garbi geneukan beste gauza bat. Ezin du izan asignatura bat. Ezin du izan kurrikuloranen barruan sartu duan beste eduki sail bat. Izan behar du deskubrimentu bat. Izan behar du esperientzia bat. Eta hor nagusiki gazteek, ikasleek izan behar dute protagonismoa. Eta hortik abiatu zen proiektu hau. Nahiko nuke espikatu baita ere zergatik jo genuen kultura materia gabearen inguruan lan egitera. Dakizuen bezala eta tutorialetan behin da berriz esaten da, ondareak alor asko ditu. Tradizionalki ondarea izan da batez ere eraikinak, palazioak, elizak, zubiak, oso gauza antzinakoak, gero gauza balio berrezikoak, artelanak, etorrelako kontuak, baina orain dela urte desenteia sortu zen beste konzeptu bat, hirugarren oin bat, eta hori izan kultura materia gabea. Alegia, badirala gauza asko, badirala gauza importante asko, ez daukatenak gauzatasunik, ez daukatenak materiarik. Eta dira hizkuntza, dira ohiturak, dira jaiak, gastronomia, jazkera, festak, nola nahiko ohiturak, jaierak, joerak, eta kolektibitate bati bere identitatea, bere taldetasuna ematen diotenak. Eta hor nahi genuen jokatu. Zergatik, alor berri badalako. Irutzen zaigulako alor asko zabalagoa. Eta baditulako zenbait ezaugarri oso bereziak. Eta oso importanteak nik ustet lan honetarako. Batetik, ondarein material edo materia gabe hori ez da gauza bat. Eta beraz, orain arteko logika hori gauza hori hartu eta gorde toki batean eta ondo zaindu eta preserbatu hori hautsi egiten da. Materiarik ez daukaten gauza importante horiek, konserbatzeko modu bakarra da erabiltzea. Horrek aldatzen du erabat ondarearen konzeptua. Hemen importantena ez da zeinek gordetzen duen, baizik eta zeinek erabiltzen duen. Eta beraz, erabiltzailei, beraz, komunidade hortakoa dan jendeari ematen dio protagonismo berri eta berezi bat. Eta alde hortatik iruditzen zitzaigun askoz interesanteagoa. Beste gauza bat interesgarria. Materia daukaten ondasun horiek eraman ditezkeen orabait, gordetzen dira, eta egiten da bunker bat hori gordetzeko, eta bar, eta bar, eta bar. Baina materiarik ez daukaten horiek nola dokumentatu, nola gorde, nola transmititu. Eta hortarako oso importanteak dira ikusentzunezko tresnak, ikusentzunezko erramientak, eta baitare internet hori gordetzeko eta hori partekatzeko. Talde hortatik iruditzen zitzaigun biziagoa eta iruditzen zitzaigun interesgarriagoa.
Ez da iruzatuko, baino ez da bi aspekto importante daude ulertzeko zergatik momentu jakin batean sortzen dan ondare materia gabea. Bata da deskolonizazioa, bata da munduan protagonismo berri bat hartzen dutenean gizarte diferente batzuk, ez tiranak mendebaldeko okzidenteko gizarteak, eta esate baterako Afrikan edo Asian, baina batez ere Afrikan beraien altxor nagusia ez dira palazioak eta jauregiak eta horrelako gauzak, baizik eta ohiturak, kantuak, hizkuntzak eta bar, eta beraz horrek hartzen du protagonismo bat. Ta bestea da, badaudela herramienta batzuk, alegia ikusentzunezkoak eta internet, denon eskura daudenak, eta horrek aukera ematen du hori dena gordetzeko. Hori dena nahi genuen baliatu. Eta batez ere baliatu, konzeptu aldaketa hori. Ja, importantea orain ez da objetua eta hori gordetzen duen tekniko espezialista hori, baizik eta hori bizi duen komunidadea. Eta horrek ematen dio baitare zuei komunidade hortako partaide zaten aldetik protagonismo berri bat. Hortik sortzen da kultura ondarea. Eskolako, osea, hezkuntzako sailak eta kulturako sailak elkarrekin egiten dugun proiektu bat, nun eskatzen diegun gaztei pentsatzeko ondareari buruz, aukeratzeko ondare pieza bat, ondare elementu bat, horren inguruan hausnarketa egin eta horren inguruan lan bat egin. Eta lan hori da nola kontatu beste guztioi, zergatik dan importantea, zer dan ondare elementu hori, eta zergatik dan importantea nola kontatu bideo baten bidez. Eta eskatzen dira bi bideo, bata hori kontatzeko eta bestea nola lan egin dezuen, nola lan egiten dan erakusteko. Eta horrekin lehiaketa bat antolatu. Orduan, lehiaketa bada, materia gabeko ondarearen inguruan, gazteek eginak, gazteek protagonizatuak eta gazteek bensatuak, eta horren saria da bidai bat beste ondare batzuk deskubritzeko. Taldean beti, lan taldean, asignaturatik eta klasearen estrukturatik kanpo, baina eskolaren baitan, eta sari hori ere da taldean, beste leku batera, eta nere gidaritza batekin. Norbaitekin erakutsi alizateko, bizi alizateko, beste modu batera, beste herrietako ondare horiek. Eta azkenean hori da kultura ondarea, guretzako, batzuk esango dute gauza txikia dela, guretzako oso importantea da, ze irutzen zait, esparin badugu denbora, ez dugu denbora gehiegi, esparin badugu denbora batean lortzen, jende gaztea interesatzea, bere herrietan, bere inguruan, Euskal Herrian oroar, gertatzen, egiten, gordetzen diran elementu horiei buruz, esparin badugu lortzen gizartea kezkatzea ondarearen inguruan eta mobilizatzea ondarearen inguruan, alperrika igea, eta gainera galdu egingo dira horiek. Eta gainera esaten egianean gorde, ez gera esaten ari gorde, betirako, konservatua, kieto parau, esaten egiana da bizi egin behar dela, aldatu egin behar dela, jun behar dela horren inguruan evoluzionatzen eta ohiturak aldatu egiten dira. Juntxurroak esate baterako, emakumeak ateratzen dira, hori oso gauza berria da, ez du esan nahi juntxurroak galdu indianik, esan nahi du evoluzionatu dutela. Eta ondare bateria gabeak evoluzionatu iten du gizartarekin batera. Bizia da eta bizitasun hori nahi genuen transmititu. Bueno, bukatzera noa, nik bukatzeko gauza bat egin nahiko nuke eta da eskerrak eman. Jende askori eman behar dizkiot eskerrak. Zergatik, proiektu hau hartu genunean eta zigin janean martxan, hor lantalde bat izan zen eta eskerrak eman edizkiet berezik eta publikoki Josi Sierrari, Carlos Puertari, Amaia Goikoetxeari eta Gaizka Ballesterosi lan itzela egin dutelako proiektu hau aurrera ateratzen. Eta interneten egin zuten lehenengo baseak jarri, funtzionamentua, hori beti egiten dana, baino tutoriala jarri. Eta esplikatu zer da ondarea, nola egiten da bideo bat, nola egiten da ipui kontaketa bat, o historia kontaketa bat, storytelling ditzen diogun hori, nola landu diteken habilidade horiek, gaitasun horiek ondarea kontatzeko, azkenean bideo bat egiteko. Eta baitare, mobilizatu ziren izugarri, eta uste tora maiari eskerrak bereziki bamer dizkiogula, jende asko biltzen kontatzeko beraien ustez, beraien iritzian, zer dan ondare materia gabea. Eta hor daukagu, ez dakit, zizel lista zerre luzea da zerrenda, baina Kepa Junkera, Peio Ruiz Cabestani, Espea Goenaga, Amets Arzaluz eta Maiara Lujanbio, Arguiñano, Toti Martínez, Elena Taberna, Koldo Saratxaga, Iñaki Perurena, Jesús Altuna, bueno, Lolo Rico, Kirmen Uribe, bueno, hainbat eta hainbat persona lagundu digutenak kontatzen bereien ustez zer dan eta zergatik den importantea ondarea. Ustedet hor ja sortu dela altxor txiki bat. Badago laur altxor bat nun jende oso importante batek eta oso jende argiak kontatzen duen berikuspegia zein dan, eta asko ikasi diteke ondareari buruz bideoietan. Eta orain, etorri da parterik importantena, eta da
hor daukagun ondare hori aberastuagoa dagoela, aberatsagoa dela, zuek presentatu dituzuen bideoi esker. Eta hori da gaur ospatu nahi genuena, saria eman nahi genien hiru talde hoiei. Uste dut alde askotatik gertatu dela sari hori edo emaitza hori polita. Alde batetik, bueno, guk ola nahi gabe, baina ola tokatu delako, hiru lurraldeetako hiru ikastetxe daudelako, bueno, banaketa hori nik uste interesgarria dela. Kuriosoa eta azpimarratzekoa eta zorionak ematekoa, hiru taldeak oker esparimanago danak emakumeak zate. Hori uste badala zerbaiten seinale? Bi. Mutil bada, bueno, horri zorionak bereziki. Ba, zorionak. Mantentze gati pixka bat, fin, korporatibo aldetik esaten dizut. Baina, bueno, zorionak egin dezuen lanangatik. Nik bideoak ikusi ditut eta uste dut oso oso ondo daudela bideoak, oso erakargarriak direla, oso errez ikusten direla, ez dira batera aspergarriak, eta uste hori ere merito izugarria dela. Eta bueno, ez bakarrik zuei, zuek ikusiko zenituzten, baina nahiko nioke, ba, hizkuntzako komunitateari eta oroar Euskal Herriko jendeari esan ikusteko bideo hoiek, ikusteko presentatu diran besteak ere, oso gauza politak deskubrituko dituztela, ondarea zer dan ere deskubrituko dutela, eta deskubrituko dutela gure herriko ikasleek oso gai direla gauza oso ikusgarriak egiteko, eta gila esan da oso denbora gutxian. Uste etor presio handia egon dela denboraren aldetik, eta emaitza alde hortatik izan dela benetan ederra. Eta bueno, historia hauek beti daukaten bukararik interesgarriena da esatea kontinuara. Orduan, datorren urteetan, segituko dugu proiektu honekin, gero eta gehiago landuko dugu, espero dugu zuen ekarpenak ere jasotzea hobetzen juteko eta gauzako beto egiteko, eta proiektu honek gero eta indarra handiago hartuko duela, seguru nago, irutzen zaidalako, daukagun ondare materiagabea oso erakargarria dela, eta erakargarritasun hori lortuko dugula zuek kolaboratzen barin badezue. Beraz, zuen beharra daukagu, eta eskerrik asko, zuen indako lanagatik. Eskerrik asko zuri, Josean, kontinuara, baina zuri denbora gutxi gelditzen zaizu ja, urrengo 10 minutuetan sariak banatu, eta gutxienez bideoaren satitxo bat erakutsiko dugulako. Luzatu egin naiz, irakasle batek bezala gehi egitzen. Ez oso ondo, bueno. Nik uste dut txalo bat merezi dela berak ere, orain zuei emango dizkizu egun txaloak eman baino lehen. Nola egingo dugu, zuke esango dituzu banan-banan eta hoiek azaldu artean jarriko ditugu gutxienez, irudiak bakoitzak bere saria jasotzen duenean egindako bideoa ikus dezaten besteok. Nahi duzunean? Bai, lehen sariduna da Asular Lizeoa, bueno, ez dago hemen ordenik, Orduan, lehen esateak ez du esan nahi, hemen, bueno, puntuazioa azkenean irurak dira sari dudan. Orduan, lehen da bizi, Azula Lizeoaren izenean, ba, urbila dira bizenez, ez dakit, Azula Lizeoan zuzetan etorri den, edo tutoria, eta mesedez, eta Pazartu duten ikasleen artean, borbilda dina mesedez, Ane Udakiola Barraga, saria jasotzea, edo diploma jasotzea. Isabel Ezeiza Etxeberria, baita ere, eskerrik asko, Maider Bernal, eta Aitana Agirre. Euskara. Zer da euskara? Kontzeptu askoren, milaka, esan nahiren batura. Eta are sentimendu gehiago sortzaia. Euskara da gure kulturaren oinarria. Geure kultura oinarria. Hizkuntza eta kultura bakoitzak bere simbolak ditu. Simbolo propioa. Antzina, komunikazioa zenbolo.
Urrengo saria Julio Caro Baroja, mesedez ikastetxearen izenean ordezkaria aurbildu dadila. Bai, Juan Carlos Martínez Iglesias. Herrialde. Alba Sánchez Estevez. Salo bat behintzat, mesedez. Aitziber Pulido. Jone Vicente San Vicente. Laura Mardarie. Iratxe Zea. Eta Ander Gómez. Iratxe eta Ander. Zorionak, Laudio. Laudioko ikastetxearen izenean, mesedez hurbildu dadila ordezkaria, Jo Muñoz Parraz. Eskerrik asko, Maider Renes Barras. Olatz Torrecilla. Arrate Arana Gaviria. Irantzu Azkuna Gabeitia. Zaloa Garai. Olabarri Barkatu eta Ana Garzia Usategi. Hona guai, azken txaloa denuntzat. Zuena da hitza. Zein hasiko da, zuek espikatu behar ezute, zuen lana. Handik hasiko da. Bueno, zuetako zein. Guk lehenengo eskerrak eman nahi dizkitzugu, lehiaketarekin ematen nahi zaten aukeragatik. Eta gero baita eskertu nahiko genituzke voluntarioak. Ze beraiek gabe, ez genuke proiektu ateako aurrea. Gure ustez oso pozgarria izan da, fruituak eman izan ditula gure proiektua jakiteak, ze oso garrantzitsua izan zen. Eta egia esan, euskararen gaia berala etorri zitzaigun burura, ze gure ustez da gure kulturako elementu maitatu eta garrantzitsuenetariko bat. Eta iruditzen zitzaigun oso interesgarria gure adineko batzuen iritzia plazaratzea. Eta horregatik, 7 minututan saiatu geha euskara hainbat adierazpenetan jartzen. Gure mezua oso harria izan da, guretzeko euskara altxor bat da, eta urrengo ekoza dezaten nahi badugu zainden behar duguna, eta hori gure ardura dela. Orduan saiatu geha demostratzen euskara ez dela alor akademikoan edo bakarrik erabiltzeko baizik eta askoz gehiago dela. Eta bultzatu nahi izan ditugu gure bideoarekin euskara egin nahi izan dugu erakargarria, eta batez ere gazteak bultzatu euskaraz gehiago itea, ze uste dugu oraindik desprestigiatua bezala dagoela. Eta, azkenan eskerrak eman dizkigu berriz voluntarioi eta jendea bultzatu euskaraz gehiago itea, ze azkenan denon artean ez baigu egiten euskaraz galdingo da eta altxorra hau kontxeratu imar da. Bueno, gu Julio Caro Baroja eskolatik gatoz, eta niri ere eskarrak ematea gustatuko litzaidake kultura ondareko guztiei, eta hori. Hasiera batean, guri tutorea torri izan klasera, eta hasi izan proiektuari buruz hitz egiten, eta orduan, gauza, ezoiko bat iruditu zitzaigun, ez dagoelako oso ikusia gure, gazteen artean euskarari buruz hitz egitea. Baina, orduan, hasi ginen proiektuarekin eta egiten ari ginen bitartean konturatu egin gara euskal kulturak guk uste genuena baino altxor gehiago dituela berak esan duen lez. Tarduan hori euskalduna izatea arro sentitzen zara euskaldun izatea. Eta gu okeratu genuena izan zen
arrantzari buruz, bueno, itxasegurra izan elkartearekin egin genuen, betidaniko tradizioa izan dela arrantza eta horrelakoak. Eta asko galdu egin zirela uste izan genuen, eta horrelako horretarako, pues, gure artean, jakinaraztea, gure lehen aldikoek egin dutena. Eta orduan, pues, antza denez lortu egin dugu eta pues, oso pozik gaude. Bueno, ba, eguerdi hon guztioi, aldez aurretik, ba, eskerrak eman nahi dizkegu, esperientzia hau burutzera eta posible egitea lagundu gaituzunei, bereziki gure Jon Muñoz irakasleri, berak, pues, bultzatu zigulako proiektu honetan parte hartzen. Kontua da, pues, nahi gabe eta ziren, pues, esfuertzu gabe, ba, taldea sortu genuela eta pizkanaka ideiak botatzen joan ginen, eta pues horrekin batera pues motivatzen hasi ginen eta konturatu ginen ba aukera hau behin bakarrik izango genuela. Behin gaia aukeratuta genuela martxan jarri ginen, bakoitzari pues bere papera banatu genion eta elkarrezketekin hasi ginen. Ez genuen pentsa ba lortuko genuela premio hau, baina pues lortu egin dugu eta joateko irrikitaz gaude, esperientzia ikaragarria izango delako, eta pues, zuekin joan nahi dugu, eta hori. Bukatzeko, ba, mila esker berriz ere, proiektu honetan lagundu gaituzunei, zari zorragarria laguntza eta animo gabe zen ez genuen lortuko.